Nongotarra, hasiera batean nik esango nuke donostiarra eta amaratarra. Ez izan da beti niretzako betiko referentzia, baina gero denborarekin ere asko egin dit igual edo kitzikatu egin dit gure kulturak. Eta orduan askotan ere entzuten detenean noizbeiten euskeraz edo gure kultura ikusten duguna noizbeiten badazo zer mugitzen hauena eta sentitzen naiz etxean bezala, ez? Nik esango nuke donostiarra sentitzen naizela. Nik erabiltzen ditut euskera eta erdera denekin, osea, dakin guztikin biak. Euskara eta gaztelania. Eta gero ingelesa, ez dakit ondo dagoen esatea, baina defendatzen ez, leheno asko hobeto defendatzen nintzen. Normalan hitz egiten den hizkuntza eta bideratzen dena euskera da, ezta? Baina honetan nik uste dut erronka handi badaukagula, bereziki ja adin batetik aurrera, familiak ere kontuan ere balin baditugu, bada esfortzu handi bat egin behar duguna euskera erdigunera ekartzeko. Etxeen bitan, ze aitakin taula pixka erdera gehiago, baina bietan. Eta lagunen artean bitan, euskeraz eta erderaz. Euskal kulturalizioan, oso zabala da. Orduan, etengabe dakagu euskal kultura hori gure egunerokoan edo programaketan, eta gero egoten diren bestelako ekintzak, bai dantza dela, edo trikitixa dela, edo sortzen diren bestelako ekintza batzuk non bertsoatan ere aritzen garen, nahiko presente dago egunerokoan. Orain naiz txikitatik nik beti egin izan dutela euskal dantza ikastolan eta pila gustatzen zitzaidala. Eta ez dakit, euskal kulturan pentsatzean ikustet txikitatik ere pila gustatzen zitzaizkidan inauteritan jartzen genituen jantziak eta hola, jantzitzen ginean euskal mitologiako pertsonai ezberdinetaz. Gogoan dut Mario Plazara jisten ginenean, eta han lehen hezkuntza guztiak dantza egiten zuen, ez? Maila bakoitzak prestatzen zuen bere jantzia, bere janzkera, eta Mario Plazara jisten ginen bertan ikasitako dantzak mozorrotuta dantzatzera. Euskal kulturaekin lotutako ekintzaren bat esango nuke LH-en egiten genuen kantu jira, ostiralero egiten genuen, eta kantatzen genuen txistukin, trikitixakin eta denekin.